Oendi, 80 segundu. Zema izan duten 80 segundu, zema gauza indizken? Zema gauza galdu litizken 80 segundu. Bizitza. Bizitza 80 segundutan galdu liteke? Hombre. Baina, desangrazean... Paro garriako kongitzea. Ez da, azto. Desangratzen. Zema segundu behar dira norbait hitzeko. Odola osazka galdu iteke. Corten la yugular. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, ongi etorria izan da dile ekaina. Eguraldiak lagunduta dator behintzat gaur hasi da Bizkaia eta Donostian hondartza denboraldia. Oraindik udaberrian gauden arren, gaur hasiko da hondartza denboraldia eta irailaren 30 arte luzatuko da. Gainera, aurten ez da izango aurreko urteetako murrizketarik. Gipuzkoako gainerako hondartzetan ekainaren 15ean hasiko da, eta Lapurdikoetan eta Arabako urtegietan berriz, hilaren 18tik aurrera. Aurtengo primavera, ez da aurreko bezala, barriro ez dago gerrari, ez dut egunkaririk itxi, ta hondartzak garbi daude, beti moduan. Aurten ez zara torriko bilgora bizitan, daztelako diren gauzek, Eta hondartza egunak aprobetxatzeko temperatura zoragarria dozka. 24 gradu Donostian, 30 Gasteizen, 28 Baionan, 30 Maulen, 33 gradu Iruñean. Tira, ni bezalakoa zareteno behintzat, ez larritu, Oiek temperatura maksimo dira. Orokorrean, leunagoa izango da giroa. Eskerrak. 33 gradu Iruñean esan duzue. Espero dugu Sanferminetan hainbesteko berorik ez egitea, ez baita txosnarik egongo. Herri Sanferminak koordinakundeak eta udala, negoziaketatan aritu dira, baina azkenean ez dute akordiorik lortu. Udalak Ruano parkean jartzea proposatu die, baina koordinakundeak ez du onartu. Aurreko urteetan saiakera egin eta dirua galdu baitzuten. Beraz badakizuen momentuz kalimotxo eta katxirik ez, oraingoz, kafea. Nik utxa izotzarekin alba da, mesedez. Ez. Sentitzen dut. Gaurkoan kafea, esnearekin. Ongi etorri, bigarren kafesnera. denok beregandik zati bat edukitzeko, horrela denok sentituko ginake berezi, baina ardi beltzak beti emango du esnea zuri. Esnearen nazioarteko eguna da gaur, Egoiuri? Bai, nekazaritza eta elikadurarako nazio batuen erakundeak FAOk aldarrikatutako eguna da. Mundu osoko esne sektorearekin zerikusia duten gaiak jorratzeko eta mundu osoan esne kontsumoa sustatzeko helburuarekin. Ezin dugu katu, gure gastronomian esnea garrantzitsua dela pentsa. Esaera zarrak ere baditugu. Balizko esnearekin ezingo saldu. Edo behi beltzak esne zuria eman.
Baina guk, bai, nahiago izaten dugu esne beltza. Akordatzen txikitan, oraindik lotan nintzela, aita goizeko bostetan, beia jazten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela. Ostiralean kontzertua eskainiko dute Esne Beltzak eta Amak, Esne Beltza eta Amak taldeek, Bilboko kafe antzokian gaueko 11etan, eta naizeko arpidunentzat zozketa daukagu. 5 sarrera bikoitz zozkatuko ditugu. Sartu naiz.euseko arpidunen txokoan, eta bertan topatuko duzu zozketan parte hartzeko bete beharreko galdetegia. Animatu eta noski, zorte hon. Berezia izango da, Marcos Esteban Piniren azken kontzertua izango baita. Ea laster etortzen den bisitan, aspaldi hontan sukaldetik irten ezin da dabileta. Esan du aste pare bat barrula saituko dela eta egingo digula behar bezalako bisita. Bihar aldiz Xabi Solano naiz irratiko musikarian egongo da, Iker Gurrutxagarekin hizketan eta kontzertuaren nondik norakoak azalduko ditu. Esan bezala, berezia izango da, beraz, hartu parte zozketan. Guk ez ditugu zozketa egiten badakizuek, guk opariak egiten ditugu. Mapan marraztu dut, herrizar bat gaur Euskal Herri berria. Mapan marraztu dut, herrizar... Piskat, dezeta sentitu nahi gaur ere eta... Inigo Juri, badakizu zer? Zer? Zuekin esne mamitan bizi naiz. Oso jende mamitxua garelako, ezta? Martxa hontan esnearekin zerikusia duten esaera zarreta esamolde guztiak agortu egingo ditugu ba. Ba, tira, asko azkagu. Izan ere, esnea da kontsumitzen dugun lehen elikagaia, eta esne bidean bizio gara. Esne bidea izena greziar mitologiatik dator. Horixe da, izan ere, lurreko zerua zeharkatzen duen argi banda mearen itxura. Eta alaxe dio greziar mitologiak, era jainkosaren bularretik isuritako esnea dela azalduz. Pecho semental del amor, probeta latido de hospital, se me indica el rostro de un juicio penal, de un juicio penal, se me indica el rostro de un juicio penal, de un juicio penal, traspasa el suelo la perdición corral. Eta antzinako Greziatik, antzinako Egiptora joango gara. Historiak dioenez, Kleopatraren edertasun sekretuetako bat asto esnezko bainuak hartzea zen. Greziarrek eta Egiptoarrek oso ondo ezagutzen zituzten asto esnearen onurak eta haiek izan ziren kosmetikoki erabiltzen lehenak, ez dago Juri? Kleopatraz geroztik asko izan dira bere trikimailuak erabiltzen saiatu direnak. Marilyn Monroe aktore ospetsua adibidez. Gaurko egunez jaiotzez, Norma Jane Baker, Marilyn Monroe izenez ezagunagoa. 20. mendeko film izar eta pop ikono handiena izan zen. 1945 modelo bezala hasi zen lanean eta urte batzuk geroago Hollywooden hasi zuen bere ibilbide profesionala. Pixkanaka, 1950ko hamarkadako zinema izar handiena bilakatu zen, haren komediarako zen eta erakargarritasunari esker. Ospetsuak dira Don't Bother to Knock, Gentlemen Prefer Blondes edo The 7 Year Itch pelikulak. Cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany's, Cartier, Black Star, Ross Gorham. Talk to me, Harry Winston. Doinu hauekin gaurko saioare xerema marko diogu. Doinu hauek originalak dira edo bertsioa? Kontuz. Horretaz hariko gara, Twitterrean Andoni Oiokiegik egindako ari baten arira. Bere Twitter biografian jaio, muste, txokolate eta hil jartzen du, beraz ni bere irizpideaz fiatzen naiz. Eta Idoia Gereñurekin Katiuska taldea zariko gara 10 urte bete dituzte aurten antzerki gintzan, zenbaki potoloa. Eta ospatzeko Armi Arma izeneko antzeslana sortu dute. Idoia Gereñuren gidaritzapean, Idoia Bengoetxea, Xabi Gomez, Olatz Godoi eta Ander Malbadi dira aktoreak. Eta Idoia Davila uzkudunek telesail eta pelikulen zerrenda egingo digu. Astelenan ezin izan zuen etorri baino gaur prest dator. Baizue ekainak lehenengoa du gaur, eta asteazkena da. Ongitorri guztioi, bigarren kafera.
hartako hartu dudana dantzan. Lekuria degatu nizen. Zokoratuta. Ezin arna sartuta. Tuturututu. Zuekin jaun Andreok, Julen Goikoetxea horbegoz. Arratsaldeon zerbait esateagatik. Goiuri ezeiz arandi arratsaldeon. Arratsaldeon. Idoia da Bilauzkudun arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau, eta gaur pixkat oiko baino jotagoa da bilena, Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 211 ditu, arratsaldeak 4 eta 9 minutu, ekainak 1, gulau, zenbaki horikin guztiekin egin daiteke seguro sudoku bat, ongitorri. Guztioi, bigarren kafera. No puedo hacerlo sin hacerle daño a nadie más. No me das miedo cuando dices que iremos a por todas. Ahora me siento fatal por ayer, pero viene desde mucho más lejos. Madurar, crecer, debería ser un juego de niños. No puedo hacerlo, prefiero decir la verdad. Vivo en un país enfermo que se muerde las uñas. Mañana tengo que abrir el taller. Badakit gaur goizean hitz egin dugula maite duten inguruko ordenari buruz, baina aztu egin zait. Ara, Orden konkretuik bagenuen azkenean? bai, Julenena azkena. Bai, Horixe esan duzu, uste gero azkenean ezetz. Nien ez gogoratzen. Ba, sentitzen dut. Bueno, Goiuri zen da zure maite duta. Bueno, ba, nire maite dutak entzuten ari garen Kike Gonzalezekin lotura estua du. Gaur goizean ikusi dut 72 kilo ilustratzailearen Instagram kontuan, 72 kilo da Oscar Alonso, ilustratzaile bilbotar bat, eta, bueno, ba, berak jarri du marrazkitxo bat. Bueno, berez 2 marrazkitxo jarri ditu. Gauza da Kike Gonzalez ikusteko sarrerak erosi zituela. Eta bere lagun batekin joan behar zuela, eta lagunak azkenean, pues, plantoia eman zion, ezin izan zuen joan. Eta orduan, berak erabaki zuen, bere 5 urteko semearekin joango zela kontzertua ikustera. Elkarrekin lehenengo kontzertuan oski, ze umea, 5 urterekin nahiko txikia da. Eta jontziren Kike Gonzalez ikustera, eta antzokian eseritakoan, megafoniatik, bueno, antzokikoek esan omen zuten, ezin da grabatu, ezin da bideorik egin, ez eta argazkirik ere. Eta orduan Telmo da 5 urteko semeak, Telmok esan omen zion aitari, aita, bale, ezin dugu bideorik egin, argazkirik atera, baina marrazki bat egin dezakegu, ez da? Eta zoragarria iruditu zait, beraz, biek elkarlanean egindako marrazkitxo bat sortu dute, bertan Kike Gonzalez eta bere taldekideak agertzen dira estenatokian, Telmok egindako marrazki baten arabera, eta oso poliki iruditu zait, eta gero gainera kontatu du nola norbaitek, kontzertu ikusten ari zen norbaitek, buia egin zuela Kike maestro momenturen batean, eta Telmori gustatu egin zitzaiola, eta beste abesti bat bukatu zenean, 5 urteko umeak, oiu egin zuela, Kike maestro! Eta zoragarria izan zela, eta historia gustatu zait, asko gustatu zait, pentsatzeko modu hori, ez? Ezin baldin badut argazkirik eta bideorik egin, marrazki bat egingo dut hau kontatzeko. Eta hori da, nire maite dut, ze dena da oso polita. Marrazki hori da? Bai. Ze guapo, ha? Zeurea Julen zin da?
Ez da git bazertzen gaitu ginen eta. Gaur aritu gara ez gai ezberdinen inguruan, komentatuko ote genituen, baina azkenerako beste bat hautatu dut. Kontua da, nire herrian, alegian, eskolako jolasleku aldatzeko prozesu bat garatu dutela, bai alegiako herri eskolak berak, eta baita ere herri eskola horretako guraso elkarteak. Eta kontua da, orain arte, alegiako eskolako jolasleku hori, beti denik ezagutu izan dugun eskoletako jolasleku hietako bat zela, eremu handi bat, porteria batzuekin, eta saskibaloian jolasteko kanasta batzuk zituena. Hori zu txikia zinenean? Ni txikia nintzenean, eta orain arte horrelaxe izan da. Eta orain, parte hartze prozesu horren bidez, guraso elkarteak eta eskolak eta ikasleek beraiek egindako proposamen guztiak nolabait ere heltze batean sartu, eta hortik atera den proposamen berriarekin, alde batetik guraso elkarteko kidek, eskolako gurasoek beraiek egokitu dute jolasleku hori, zehaztu diren aldaketak egin dituzte, besteren artean kolorea eman diote, hainbat espazio margotu dituzte, koloreztatu dituzte, eta beste aire bat eman diote nolabait esateko, eta bestetik jolaslekuaren beraren nolabait ere distribuzioa edo aldatu dute. Lehen lauki zuzen bat zan, eta erabat futbolerako, garbi izan da futbolean jolasteko bideratuta zegoen, baina orain egin dituztena da beste zentzuan jarri. Nolabait ere zabaleroan jarri dituzte, zelai erdi baten zabaleroan bezala jarri dituzte porteriak, eta beste eremu guztian, bestelako jolasak edo espazioak atondu dituzte, eta nik uste asko irabazi duela jolaslekuak, badakizu beti gertatzen den bezala ez, aldeko eta kontrako iritziak ere izan dira, baina nik uste dut, ez dakit, nolabait ere jolasleko inklusiboago bat edo geratu dela, jende gehiago erabili dezakena eta parte hartu dezakena, eta beraz alde horretatik, zoriondu nahi ditut, Alegiako eskolako guraso elkarteko kideak, egin duten lanarengatik. Ze ona. Bai. Bizi modu tristia, kamarero ataraizo, Idoia da bilauzkudun? Kaixo. Zein da zure maite duta? Nire maite duta da Twitterreko kontu bat dala Weird Spotify Playlist. Ui hau da, Spotifyeko zerrenda bitxiak. Bai. Eta bat da adibidez, playlistaren izena da A Toaster, tostadora bat. Eta abestien zerrenda da, hau inglesez denak, isiltasuna, The Sound of Silence, isiltasun gehiago, katxing, tostada garaia da. Ze ona! Eta denak zerrenda guztiak horrelakoa dira. Ze ona! Asko gustatzen zait. Eta etorri zaite burura Twitter kontu ura zela abildua el camión de la basura, eta jartzen zuen gauero ordu txikitan txio bat. Eta egunen zaretzuen beste ezer jartzen, baina gaua iristen zenean txioa. Eta zoragarria zen, eta hori gogorotu horretzi dit. Ze ona playlist hori? Baude batzuk askoz garatuagoak, hau pixkat txorrada batzen, baina batzuk benetako historiak dituzte atzetik. Ze ona. Eskerrik asko Idoia. Ni maite dut gabe nio, baina gogora zidazu bat, zaborraren kamilerekin gogoratu nahi zenean, nire Aita Leonekoa da, Labaineza izeneko herri, ez hain txiki batekoa, Leoneko herria ondienetago izango da, nahiz eta oso ondiez izan, eta udara garaian oso gaztetxo ginenean batez ere, gero ezain beste, baina aruntza goten ginen. Nea nahiak bazuen lengusu bat, badu lengusu bat, delfin, haren adinekoa, eta ni txiki-txikian nintzen, behaiek, ez da gitzarxiago, anaiak 6 urteko aldea dunerekin, nego gogan dut, zabor kamilarekin gauero ikaragarrizko jolase emozionantea zutela, eta zan, ura pasatzen zenean esaten zuten aike olorin, aze usaitxoa. Leonek Galiziarekin hurbiltasunagatik ere diminutibo batzuk eta baditu hor hizkera propio xamar bat, eta hizkuntza bat galdu zena, leonesa. Eta horrela esaten dira gauzak ez. Eta euren eguneroko zirrara zen, kamioa noiz iritsiko,
ua pixka xaxatzeko, kamioneroa serretu egiten zan, azten zan euren atzetik, eta nik uste kamionerari bost, baina bi umeekin, erdi jola santze biela, baina beraien zatzan, guau. Eta nik bizi nuen hori kanpotik, ez? Jolas horretan joka ez dezakeen umeak bezala. Baina, bueno, nire maite duta da, horrela, uda garaiko haurtzaro, oroitzapen hoiek, ez da denok ditugu batzuk edo askok badugu herria, ez, gurasoak euskaldunak ez direlako, eta Txonamonen herria ere migranteak izan badira, beste askok badute ohiko, ez, uda igarotzeko leku bat, eta tira, leku horietan eta udan garai horietan, edo kanpinen, edo danakoan, oroitzapen pilan izaten dira, eta oroitzapen horiek maite ditut. Zora garria, izo. Maite duten ordena ez jakiteko nahiko txukun geratu zaitu. Bai, eta lauak eta 19 diat, igual programazteko moduan gara. Bai. Aizue, espaldi hasi dugu. Ba, ondo, naiz irratian zarete, bigarren kafean, eta guk gaurko saioa abiatuko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Barkatu, Gorkaren maite dut ez dugula esan. Nire gaurko maite duta da Ekaina eta Hernani asteburun, Etxeberria auzoko jaia, Garagardo azoka, rugby elkarteak antolatuta, eta gero, San Juan Preludios eta San Juanak. Maite dut festa! Nio, zenbat gauza San Juan aurretik, ez da? San dio Iñaki Lasari etorri, parranda ingo deu, nun da bil Iñaki Lasa? Hai festivalean. Baina, hai festivalean nun, Kolombian, Irlandan, Perun... Eskozian, ez da? Eskozian. Dauket kakan aste bat. Zukeretak izondo. Eta esan du Gorkak, ta Leon ze polita, Leon eharra pintxopotea. Eta parranda da dena, da katearrala, ze katearral polita Leonen. Idoia da bilauzkudun, zer? He's in Wales. Wales? Yeah. Bueno, United Kingdom. Barkatu, baina da polizia zure banku lapurreta etetera datorrenean bezala. Txiste bat datorreta ez den nahi, Bai, inguratuta zozkate, gu berdin genuken. Wales inguratuta. Musikan ere esaten da, nota daten bilei bilita. Bat ere ez da, inguratuta daukazu. Baina, bale, Galesen dago Iñaki Lasa etura, baina etorriko da laizzer ez dakit gaur edo bihar itzultzekoa den. Bihar ez etzi itzuliko da. Edo bihar edo etzi hor gertu. Datorren asteazkenerako hemen da, baina oraindik ez da. Baina lanean dabil, Iñaki Lasa etura, beraz Gorka, txein barko duzu, arekin parranda egiteko. Baina Idoia dabil auzkuduni galetu nahi nion, izu astelenean, nun zinean, hemen puripurian ezken ula izan. Eslovakian, zurekin? Zemuz Eslovakian, Jana? Txokolate gutxi dau. Txokolate gutxi? Falta mota dut. Ostiralean Kontxita Beitiak esan zigun, bera Eslovakian izan zela duela urte batzuk, eta asko gustatu zitzaiola. Paisaia oso politiak daudela Eslovakian, ados zaudete? Hori bai. Iriak seko itusia dira, baino paisaia bai. Bizitzarik gabeak, baina... Ez da gizu ezek komeriken, gabeko behatzik eta laurdenetan afaltzeko nun baita. Bueno, denak ongo dialako etxen sartuta Idoiak gomendatutako telebisaile eta pelikulak ikusten. Baliteke ala izatea, bai. Eta gainera, han ni saiatu nintzen telesaien bat ikusten, baina ez zidan suskripzioak funtzionatzen. Nola? Bai, ez zidan funtzionatzen, zakizatik. Idatzarrian nengolako, badaukagu VPN programa, baina nuken aktibatuta, igual norbaitek nola pixkate lapurreteketan ibiltzen izen norbaitek igual pasaitz aldatu dit. Eta zer ikusten ari zara? Zea, Succession. Daukat pendiente uste, azkeneko kapituloa... Izen buruekin ze komeriak, Killing Ifena. Hirugarren eta azken denboraldiko... Laugarren eta azken denboraldiko azken... Bueno, total, uxu errazkinek. Spoilerra egin zegoen, beraz. Niri ez. Zu sartu zinen hor bere txioetan eta txuitean eta... Orduanzuk ezagizu zer gertatzen den? Nik egin diezazukat spoilerra? Ez dut egingo.
noski. Ba, bai, egin zen iezadake, baina egingo bazenit, ez tokiz gertatuko litzateken, baina gozonik ez. Oso ondo. Listo. Hala ere, telesail zahar xamarretaz ari gara. Norbaitek gaur harrapatu nahi baditu, biak ere esango nuke gomendatzeko modukoak direla, nahiko telesail txukunak. Nire ustez Succession ari da luzatzen behar baino gehiago eta pixkat nora ezean, ez da hirugarren o... Hirugarrena ireratu zuten, urrian, eta uste laugarrena egingo dutela, baina bosgarrena ez dakit adostu duten oraindik egingo denez. Ba ez dakit, baina bai, korapila zen ari da pixka bat, nahi baino gehiago, baina ez dela ondo. Eta Killing Effect ikarrarezko gainbera egin du azken denboraldi honetan. Bai, mundu guztia berdina esaten. Bai, horra dos gaude. Soberan aurreko denboraldiko azken atala amaiera bezala saldu baligute ere, amaiera txukunagoa zateken hau baino. Baina tira, guk hobeak, berriak, bestelakoak proposatu behar dizkizuegu, zarrak ez direnak, naiz eta Netflixek aurkeztu behar duen, edo Netflixen ikusteko komentu behar dizuegun hau, Old Enough izenekoa den. Bai, eta... Zara, Old Enough, nahikoa zahar? Bai. Nahikoa zaharra? Literalki, bai, horrela izango zen. Hau ere, honekin ere spoilerrak egitea zaila da. Netflixera iritsi zelako apirilean, baina 1981 urtean aireratu zuten lehen aldiz Japonian, Nippon TVk, baina mundu okzidentalako izan dudan bezala duela 2 hilabete ezagutu zuen, eta mundu guztia liluratutago telesail honekin. Berez reality show bat da, eta bertan, premisa simplea da, gurasoek haur txikiak bidaltzen dituzte lehen aldiz bakarrik mandatuak egitera. Bideoak ikusi ditut, bai, neskatu txiki bat boltsa haundi batekin ogia erostera lehenengo aldiz bera bakarrik. Oi, ze polita dia. Dia super txikiak eta oso politak. Eta, japonieraz tituluak horri referentzia egiten dio, da nire lehen mandatua, Hajimete no Otsukai. Eta, liluratu gaitu, igual behar bada hemen ez gaudelako ohituta, ez? Hain aur txikiak horrelako gauzak egiten ikustera. Eta hori, bidaltzen dituzte, 2-3 urteko aurrak, kilometroak egitera kale arriskutsuetatik, trafiko ugari dutenak. Eta juten dira banderita batekin, jendeak ikusteko bakarrik daudela, eta, pixka bat ardura izateko bereekin, eta... Baina, esan diazu, nik ikusi dudan neskatu txiki hau. Karo, neskatu honek, orain, 30 urte dituela? Bai. Ai, ba... Zarra dira. Claro, 85an zehatu balin bazuten lehenengo aldiz. Ara, gehatu nahiz pixka triste egia zen. Triste ez. Esperantza zenuken oraindik neskatu horrekin topatu eta bizarka emateko. Ba, ez que dala txiki poli-polita, eta, claro, ja ez. Dala txiki poli-polita. Bueno, igual da txiki poli-polita. Ja, igual jarraitzen du izaten txiki poli-polita. Baina hemen ze... kultura arteko arrakala, Ze hemen 3 urterekin ez duzu txemea edo alaba bidaltzen, ez dakit zapata dendara bera bakarrik. Eta 30 urte pasa dira, beraz ez dakit horrela izaten jarraituko duen, baina egia da nahiko independenteak direla gaur egun ere oraindik Japoniako aurrak. Baina, hori hemen ikusten dienak 30 urte dituzte. Asik ez dakit horrela izaten jarraituko duen. Eta hemen ere arrakasta izaten ari da, beraz? Bai, duela 2 hilabete aireratu zuen Netflixek eskubideak erosi zituen, baina, oraindik badakizue gauza hauekin nola den, 2 egun edo irauten du pixkat furor horrek, baina jarraitzen du puri-purian egoten. Niko gogan dut, nire ikasgelako lagun bati etxeko giltzak eman zizkiotenean. Ze, klaro, zuk giltzak, orain egunero erabiltzen ditugu, baina badago hor bizitzako tarte bat, ez? Zuk etxeko giltzak ez dituzu behar, ze beti pertsona helduago batekin sartzen zarelako etxera, edo beti norbait dagoelako, eta gogoan dut eman zizkiotela giltzak, eta izan zela horrela gure artean zekitez, guk aipatzen genuen, eske ze heldua zaren, ez? Giltzak eman dizkizute eskolatik etxera bakarrik joan, eta etxera bakarrik sartuko zarelako. Eta izan zen pixka bat, nagusitzen ari gara.
Ez pentsatu nahi, 2 urteko ume hauek ez dute sentsazio hori. Bueno, bakarrik ez doaz, grabaketa taldea hor dago, bueno, beraiek ez dakite, beraiek uste dute bakarrik doazela, baina, bueno, zeo ze gertatuko balitz, grabaketa taldea hor dago. Eta, bueno, benetako odiseak dira ume gontzako, oso txikia direlako, eta beraientzako kilometro hori, eta egoera oso samurrak eta oso barregarriak gertatzen dira haien artean eta kalean aurkitzen dituzten ez ezagunen artean. Eta konfortibi da. Ikusten, telesaio horietako ikusten duzuna, zoze pentsaraziko ez dizuna ikusi nahi duzunean, tartetxo bat duzunean, ze 15 minutuko atala dira, gutxi gora bera. Eta, bueno, momentuz 20 daude ikusgai Netflixen, baino uste dute gehiago jarriko dituzela. Oso politia die. Oso politia dia. Atek esan digu, arratsaldeon ta justu arpidetza utzi eta Netflix atope serieekin. Ai, ate, begira. Nik Apple TV-ko arpidetzak endu nuen eta orduan hasi zen idoia Apple TV-ko telesaia gomendatzen. Ez ditutu dira okarri? Eskerrak. Gauzat esango izuet, zuen inskripzioek eta suskripzioek eta arpidetzek kezkatzen naute. Baina... Zukera bentset dituzunako gureak. Bai, horretik leheno botaet pasaitz aldatu didatenarena eta ez da gitu lertu ezun, baina... Baina gauzat esan egin zueke, aze bazarete, zuk idoiari Apple TV-koak ez itzala ekarri eskatuz, atek Netflixekoak ez ekartzeko eskatuz, azkenean sekzio hau, zea. Itzuliko gara telebista tradizionalera. Gaur Euskal Telebistako bigarren katean Western. Gaur ere bai. Gaizto aiz geho, Gaizto ez. Eska berbida, gratitik entzuten ari zareten entzat. Momentu honetan ikusten ari gara bideoan mutiko txiki bat, eta joan da lore sorta bat hartzera, eta lore sorta da bera baino askoz handiagoa. Eskezi. Eta ona izan da denda atariri iritsi denean, atea zabaldu zaio, eta ikusi du umentzako bolatxo batzuetan jostailoak botatzen dituzte makina horietako bat, eta dendako atea utzita aurra hurbildu da, eta horrela geratu da makinatxo seinalatzen, normala da, adin horrekin. Kotxaua, gauta. Eskezi txiki biagorkak dio, nik kendu dut Movistar Plus. Hori xegoa gora, zerrendatik, plataformak entzun. A ber, irratxaio horreate behar dugula. Ia da. Atek esan du, VHS gomendioak. VHS gomendioak... Bueno, hau izan zitekeen, ze 1981ko abelin bada, ziur hasiera batean VHS-etan ere sortuko zutela. 81an japoniarrek dagoeneko DVD erabiltzen zutela. Hori hemen Europako kontu zaharra dira, baina ez da egiten. Bale, barkatu. Bueno, telesaien artean hori. Telesaien artean hori, old enough. Errezik usteko modukoak, eta pixkatola... Onki gari xamarra dira, xamurrak dira. Ez, aurrak ikusita. Eta orain guraldi hona datorrela, 60 minutuko kapituluak ikusten ez egoteko, Asko ez pentsatzekoak esan dezu, ez? Bai. Horren inguruan, horrekoan aritu nintzen irakurtzen, eta oso interesgarria iruditzen zait, ze gertatu da horrelako paradigma aldaketa bat, ze duela urte batzuk, zuk kontzertu bat eskaintzen baldin bazenuen, edo antzezlan bat idatzi, eta bueno, ez, lehenengo aldiz estreinatu, eta norbaitek, esaten baldin bazuen, atxegina, ez, simpatikoa dela, horrek, laudorio baino, pixka bat, iseka egitea bezalakoa zela, ze horrek esan nahi zuen, etzela oso, ez dakit, teknikoki oso landua, edo kalitate handikoa, ez? Soiek, azaleko zerbait bezala. Oso azalekoa zela, atxegina, ondo, polita, ez? Gustora. Eta orain berriz, nola, geroz eta gehiago guk jotzen dugun horrelako telesain eta pelikulen bila, ez? Feel good edo horien bila, guk ondo sentitu nahi dugu, eta askotan gure hartan, gure lagunei galdetzen diogu, komentatu diazu pelikula bat horrela ondo sentitzeko moduko, ez pentsatzeko. Eta nola, orain ez pentsatzeko gauzak bilatzen ditugun, eta duela urte batzuk hori pentsa ezina zen. Behiniko, mesedez. Bueno, barkatu baina, osnarketa politia interesgarria da. Horrek nahi duzia zuela kaso zipitzik egin. Idoiak egin dizu, seguro.
Badu zer ikusi, igual, orain jasotzen dugun informazio guztiarekin, eta kriston oldea jasotzen dugu egunero, beti albiste txarrak eta gero ozioan, beste goza batzuk ikusi nahi ditugu. Eia. Horrekin, Bai. pelikuletara, sartu egin duguna. Vale. Pelikulen inguruan itzin behar dugu zuekin, eta hemen berriz ere arpidetzarekin festan. Ze Prime Videokoa da, lehenengo proposamena, maiatzaren 27an, joan den ostirala izango zen hori, ez da? Bai, ostirala. Estrenatu zen Veneziafrenia. Bai, Alex de la Iglesiaren azkeneko lana da, berak eta Jorge Gerikatxeberriak idatzitako gidoiarekin, eta Sitxesen izan zuen premierra. Aretotan ja estrenatu da, eta ja ezin da ikusi, beraz ikusi gabe geratu zirenentzat, orain Prime Videon ikusgai dute. Bring death to our city. So we have decided to generate fear. Ezkondu aurreko agurra ospatzera Veneziara doan lagun talde bat da protagonista, eta horien artean lagun talde hortan ditugu adibidez Ingrid García Johnson, Silvia Alonso edo Goize Blanco aktoreak. Ezkon aurreko agurra Venezian ez dago gaizki, Nibela, Bai, esango nuke, lagun talde honek badu jornal potoloa. Bai, eta trailerrean esaten dute, ez dakit zeinek esan zuen Las Vegas hau baino beto zegoela, beraz, behain bi aukerak ziren Venezia edo Las Vegas. Buah, beraz, nik nahiago dut Veneziara joan, Las Vegasera baino. Ondo pasatzera joaten dira, eta komedia dirudiena, pixkanaka beldurrezko slasher filma bilakatuko da. Slasherra ez dakin erantzat da beldurrezko zinemaren azpigenero bat, zeinetan mendekuak motibatzen duen hiltzaile bat dagoen, eta heriotzak oso azkar ematen dira, eta torturarik gabe. Da, etengabeko, hilketa erritmo hondikoa. Eta kasu honetan, mendeku bila dabiltzenak, veneziarrak dira. Turismo masiboak eta gentrifikazioak haien hiria izorratu dute, eta turistak desagerrarazi nahi dituzte, nola edo ala. Wow. Ez dutela makala. Veneziatik turista guztiak desagertarazi nahi dituzte? Bai, beraz, pelikularen helburua ez da zuk deskubritzea zein den gaizkia, ez? Osea, dagoeneko badakigu. Veneziarrak dira, eta turisten aurka egiten dutena. Bueno, interesgarria. Lan makala ez dute, Veneziako turista guztiak akabatu nahi badituzte, ez da munduko hiri gentrifikatu guztietako turistak akabatu nahi badituzte. Ze Venezia izan daiteke, abide garbienetakoa, baina arazo hau bera Euskal Herriko hainbat hiriburuk ere bizitute, eta kaso horien artean nabarmenena Donostiak berak, ez da. Beraz, ez dakit, bueltat emaniko beluteo, hemen badute bigarren atala egiteko nahiko aitzake. Izu ikusi duzue, protagonistako bat da Armando Derratza, Brunelliren papera egiten du ikusi dut hemen, momentoten ikusi duanean Toni Serbilorekin naztu dut. Ai... Bado, kantza pixket? Toni Serbiloren bertxo gazteagoa zaneko duzu, ez? Ikusi duzu plano frontal hori? Bai, badu. Oso Serbilo da? Bai, badu. Bai, gaztexegoa eta kaso argala baino txikiagoa, ez hain handia, ez? Baino... Begira, nik beldurrezko pelikulak ez ditut ikusten, ze, gero oso gaizki pasatzen dut. Eta egoten naiz etxean, eta egoten naiz gaueko ordu txikitan ohean etzan da, eta sekulako pixagurarekin, eta ez naiz ausartzen komunera joatera. Osea, ezinezkoa da. Baina slasher estiloko pelikulak ikustitzaket ez didate horrelako beldurra ematen. Bai, ze da hiltzaia agertzen da, lepoa mozten dizu, eta joaten da beste norbaiten gana. Ez dago horrelako, tentsioa badago, baina ez dago horrelako gauza paranormalik eta ulertu ezin daitekena. Hori da, bai. Beraz, Atenea galdetzen du, ondo dagoen, pasaden egunean ikustekotan ibilizela, baina azkenean ez zuela ikusi. Gomendatuko diogu, ez? Bai. Nik ez dut ikusi Atenea, baina gomendatzen dizut, baina ikusiko dut. Bai, nik ere ez dut ikusi, baina gomendatzen dizugu Atenea. Eta honen ostean gehiago etorriko dira, The Fear Collection zigilu berriaren lehen filma da Veneziafrenia. Amazon, Sony eta Poughkeepsie Filmsek elkarlanean sortu dute proiektua. Poughkeepsie Films da Alex de la Iglesia beraren ekoiztetxea. Eta, helburua beldurrezko eta suspendezko proiektu gehiago
ekoiztea izango da. Blumhouse etxeak egiten duen bezala, beldurrezko filmak egiten dituen ekoiztetxe bada. Eta hurrengoa Alex de la Iglesiak zuzenduko du? Ez, hurrengoa Jaume Balaguerok. Jaumek zuzendu zuen Rek bai. Trilogia. Hoi bai beldurgarria. Hori bai, hoi beldurgarria da, bai. Horrekin orduan komunia bai, ez nola zen? Nola? Pixeita juteko. Ez. Rek ikusi ostean, zu ohera sartzen zara eta ezin zara ohetik mugitu. Eta portal zaharretan ezin dizu sartu berriro. Ez. Ixo, ya está, ya beldurra. Eta pasillo luzeak. Ya está. Izer da, oldinafeko umea, negarrez. Ez, katu bat labana lepoan sartu joten. Inigo... Petakoek digituko digute bronka botatzeko. Inigo! Baina katua esan du eta ez txakurra. Ja, ala ere. Arratxaldeko alabaketa 39 minutu, laizter 20 gutxi izango ditu arratsaldeak eta gu hemen asteazken arraro xamar batean gabiltza. Ez dizuegu bukatuko, baina naiz irratian zarete eta bigarren kafean gauza arraroak ere gertatzen dira, gerta daitezke eta gaur gertatzen ari dira. Txantxagalde batera utzita, urrengo proposamena aurkeztu barri zugu. Ekainaren 3an estrenatuko baita, ostiralean, Las Gentiles, hau aretoetan, ez plataformetan, beraz ez daukezue arpidetzarik egin behar, ez da inorri lapurtu behar ere, sarrera bat oraindu behar duzue, Santi Amodeok zuzenduta, Las Gentiles filmo. Bai, Santi Amodeo Donostian adibidez ezaguna da, El Factor Pilgrim aurkeztu zuen New Director saian, eta bertako saria ere eskuratu zuen 2000 urtean. Astronautas eta Cabeza de Perro bezalako filmak ere zuzendu ditu Sevillako zuzendariak. Eta Sevillan bertan aurkeztu zuen Las Gentiles film hau, baita Tallingoan ere, eta harrera oso ona izan zuen. ¿Cómo puede ser tan preciosa y perfecta por fuera y estar tan rota por dentro? Solo estoy bien contigo, Ana. Porque me gusta cuando eres especial. Yo no soy especial. Yo. Protagonista Ana dugu. Bere bizitza eta bere sentimendu guztiak Instagramen iraultzen dituen nerabea. Eta, bueno, nerabe zaroak gauza horiek ditu, etapa komplexu batean dago Ana. Familia arteko gatazkak ditu eta adin horrek dakartzan zalantzak ere baditu. Gainera, beti mirestu izan duen bere lagun Corralesengan dituen sentimenduak ez ditu ulertzen. Badirudielako maite mintzen ari dela. ¿No crees que tendríamos que morir cuando aún somos especiales? Champi, ¿es verdad que tu padre le zurra a tu madre? Lagun honek eta institutuko beste batzuk bultzatuta, internet bidez suizidearen ideiarekin jolasten duen talde batekin kontaktuan jartzen da beste lagun talde hau, eta beren buruaz beste egitearen ideia jolasa da talde honentzat. Ihes egiteko eta euren arazoak hazteko modu bat, transgresorea den zerbait. Wow. Pelotazo bada pelikula, Bai, ez egit... Zer pentsatu egia esan? Zuzendariak baditu 52 urte inguru uste dut, eta kritikoek diotenez, badirudi gazteagoa dela, oso ondo ulertu baitu, oso ondo ulertu baitu adin horretako pentsakera, eta gaur egun adin hori izatea, eta sari sozialetan ibiltzeak ze ondorio dituen. Eta berak ariketa bat bezala hartu zuen filma, sari sozialak ez zituelako ulertzen, eta saiakera horretan filma osatu zuen. Wow, sari sozialak ez ulertzetik horrelako filmate egitera, hor sekulako erronka, no? ¿Qué pasa, capulla? Nada, imbécil. No me mires así que parece que me vas a comer la boca. No, ¿qué dirás tú? Gainera badu horrelako erronka bat, ze normalean sare sozialak pelikuletan ikusten ditugu, pantailan jarrita ez, testuak agertzen dira, mensajeak eta irudien gainetik, eta hau analogikoan grabatu da, Alex Catalan argazki zuzendariarekin, beraz horrelako beste erronka bat izan dute hori ondo plasmatzeko. Eta lortu dute horrelako itxura klasiko bat, 16 milimetrotan grabatuta. Porque a estas alturas llevamos casi 3 meses muertas.
Nei oso interesgarri egin zait, ez da gustatuko zaidan edo ez, baina oso proposamen interesgarri iruditzen zaitu. Bai, itxura hona dauka. Aretoetan, ostira ondatik aurrera Las Gentiles, Santi Amodeoren filma, eta bueno, aipatu bezala, edo urra hunditan murgiltzen den pelikula, eta Idoia Dabilarekin badaukagu hirugarren proposamen bat, hau ere aretoetan estrenatuko da, ostiral honetan, Everything, Everywhere, All at Once. Dena, edonon, aldi berean. Hori da. Iskat irakurriet, pausa lekuzkanpo. Dan Kwan eta Daniel Scheinertek zuzendu dute film hau. Urte luze zaritu dira elkarlanean, eta hau beraien bigarren film luzea da. Lehena Swiss Army Man izan zen, Paul Dano eta Daniel Radcliffe protagonista zituena. Eta, bueno, pelikula honetan umore absurdoa lantzen zuten, ze protagonista batzen gorpu bat gasak zituena, puzkarra botatzen zituena. Hori zen hasierako premisa. Beraz, umore absurdoan adituak dira, baina honetan pixka bat fantasiara eta zientzia fikziora egin dute. What's happening? Crazy Rich Asiansen ezaguna egintzen Michelle Yeoh da Evelyn, AEB-tan biziren migrante txinatarra. Senarrarekin batera garbitegi baten arduraduna da, eta, finantza kaskarrak dituzte eta familiarteko harremanak ere ahulduta daude. Halako batean dimentsioen arteko haustura bat gertatzen da, eta bere bizitza oraindik gehiago, hankaz gora jartzen da. Berak bakarrik salba dezake mundua eta aurkitu berri dituen botereak erabiltzen ikasi beharko du. Askok diote azken urtetan egin den zientzia fikziozko pelikularik berritzaileena dela. Eta herrialde ugaritan izugarrizko arrakasta izan du, eta nahiko berandu iritsi da Euskal Herrira. Ze martxo bukaeran estreinatu zen herrialde askotan, eta bere 9. astean oraindik aretoak betetzen ari zen, eta diru pila bat bildu dute film honekin. Beraz, iparraldean akaso ikusi dute dagoeneko edo ezagutzeko aukera izan dute? Ez dute aurkitu noiz estrenatu zen, baina azkenetarikoa izan da Hego Euskal Herria, bai. Every disappointment has led you here to this moment. San daiteke zientzia fikziozko pelikula bat dela, baina era berean beste genero batzuetan ere badabilela, ez? Bai, esan du, Daniel izena dute eta Daniels bezala ezagunak dira. Esan dudan bezala umore absurdoa erabiltzea asko gustatzen zaie, baina momentu hunkigarriak ere baditu eta drama zantzu horiek ere jende asko estena batzuekin emozionatu ere eginda. Estetikoki oso proposamen interesgarria dirudi. Bai, eta badirudi modan dagoela multibertsoa. Bai, hori supererioen errua da. Bai, kuriosoa da, ze bi filmak Doctor Strange multiverse hau. Eta film hau ia aldi berean estreinatu dira. Kuriosoa, behar bada benetakoa izango da multibertsoa. Ez guzti? Ja, joango nahiz hemendik beldurtuta, joango nahiz burua zorabiatzen. Inigo, nahikoa da, mesedez. Inigo! Multibertso hau interesgarria da, ze pertsona batek konektatu dezake beste multibertsoko pertsona berarekin, beste goiuri batekin konektatu, eta beste unibertso horretan behar bada baduzu abilezia bat hemen ez duzuna. Eta konektatuta, adibidez, pelikulan gertatzen den bezala, Evelyn batek arte martzialak dakizki. Eta borrokatzeko gai da horri esker. Beste goiuri deitu mesedez.
6-8-8-7-5-8 lau telefonora. Eta badaukazu aukera, gauza pila bat egiteko, zure beste pertsona horrekin lotuta. Eta horiek dira erabiltzen ikasi behar dituen botereak. Eta horien bitartez, mundua salbatu. Remember our mission concerning the fate of every single world of our infinite multiverse. Bueno, pelikula xelebrea. Friki xamarra. Xelebrea oso baina oso interesgarria. Bai, eta arrakasta handi izan duena, eta arrakasta hortarako ez da egite zantzuak edo ikusten dizkigu, beraz. Hemen beste proposamen interesgarria, Everything, Everywhere, All at Once. Irakurri dudenarekin, martxoaren 25ean estrenatu zen zinemetan, eta $25 milioi aurrekontu izan duen pelikula batek, aprilaren 11-arako $66 milioi bilduak zituen, hori apirilean. Eta esan baldin baduzu oraindik ere 9 aste geroago ere programatzen ari zirela, Bai, izugarrizko arrakasta. Bai. Pufa. Hoxek gaurko proposamenak, telesaili dagokionez Old Enough, Netflixen duzue, 91. urteko Japonian arrakasta handi izandako telesaila, hortxe aurrak erosketak egitera bidaltzen dituen bideoetan oinarritutako lana. Eta filmei dagokionez, Venezia Frenia, honek beldurra baina nola zen beldurra baino komunera joateko aukera ematen duen. Gero dago Las Gentiles, Santi Amodeok zuzenduta, hau zinemetan ostiralen estrenatuko dena, eta Everything Everywhere All at Once, hau ere aretoetan, Hego Euskal Herrian izango gara, Europan azkenak hau aretoetan izaten, baina ostiralean izango da, hau ikusteko aukera. Idoia da bilauzko duen, eskerrik asko. Zuei. Nik altu behar nizun WhatsAppeko gauza batengatik, baina Jurik esan du ezin dela gaioa bulandu. Ez dut hori esan. Mesedez, Ikusi Juren norpegia. Itzoiekin ez, baina ez dut hori esan. Adierazi diguzun moduarekin hori ulertu du. Bueno, galdetu Idoieri, ea ze iritzi duen. Ez, oin jez du nahi. Idoia, lehen... Bai, lehen aipatu dut. Mikrofono itxi didazu. Berez, bakizu nola begiratu diguzun eta zezezen azka horpegi esan deunen, igual Idoiakin gero hau komentatuko deuda. Komentatu behar ez du komentatuko? Historiako 2 ordu luzenak izango dira. Ez, bakarra falta zaigu. Arrasaldeko 5 gutxi dira, eta dagoeneko iaia ordu bat handigu gorko 2. kafeari. Kaferdia edan dugu. Orain kuriosia daukat. Gaur kafesnea. Bale, Idoia, kontatu behit. Nahi gabe izan dago, goieri. Aurrekoa nahi eta nahi gabe. Lehen albiste bat irakurri dute. Bi mutil gazte eta errebelde hauek. Eta ikusi dute WhatsAppek, urrengo aktualizazioan edo, aldaketa bat dakarrela. Eta izango dela, zuk zure WhatsApp mezuak, editatzeko aukera izango duzula. Beraz, orduan, ez dezula, pentsatu, igual idazten dezula, bihar 5 igerilekoan, eta gaizkidatzi dozu ordua, eta orduan orain ingo zenuke agian, ezabatu mezu hori, eta bidali, bihar 4 igerilekoan. Orain, ez da hori egin behar, ze editatzeko aukerarekin, hori editatu dezakezu. Zeiru ditzen zaizu. Tomato. Gaslighting egiteko aukera izugarria ematen duela. Tomato. Bueno, batzuk gaslighting egiten dute hori gabe. Egia da. Baina lehen kaptura genituen, ez? Azaltzeko, ez, hau ez da horrela, zuk hau esan zenuen. Eta orain, hori galduko dugu. Bueno, hori esan egin dute. Egia da 2017an ere esan zutela, jarriko zutela, eta ez zut, oraindik jartzeko dago, esan dute jartzekotan direla, oraindik garatzen ari den tresna badela, tresna edo ez dakit nola ditu, ikusiko dugu, zer egiten duten. Ni nau konbentzitzen. Nire ez. Ez da nire, baina gainera iruditzen zaitiko zurra dela. Bueno, ez dago ez da bidarik hori. Horixe komentatu nahi zuten. Leno Goiuri alde zegoen. Bai. Oain ez dago. Gezurra iruditzen. Ze? Farsante.
Idoia dabil euskudun, agurtu ingo zaitu. Astelen arte. Astelen arte hori da. Astelenerako telesaiak ere piletuko zaizkigu, men. Izan ondo. Berdin. Aio. Ez gorka, aio, Idoia dabilari gu eskua zinora, lasai. Oraindik badaukagu zer kontatu zuekin. Zuei, zer kontatu badaukagula. Beste gauza askoren artean mito batzuk hautsi behar ditugu, hainbat euskal kanta hain euskaldunak, hain gureak ez zirela bagenekien, baina beste batzuen berri ezkenuen eta orain gehiago dakigu eta mezurtzago bizi gara. Zure urak zeharkatzen eta txalupa zarra. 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 Keep calm and bigarren kafea. 5 minutu justu arratsaleko 5 izateko eta guk aurrera egin behar dugu honako galderarekin. Bibider zenbatuta 8 dien arren, Patrikan lausos besterik ez. Puzle txikitu bateko piezak, elkarartzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafea. Galdera erantzuten zaila da, liburu ala kafea, ze batzuk oso kafezaleak gara eta hortxe, beste batzuk kafea zute maite eta orduan garbi dute galdera. Baina guk ez dizuegu Javier Muguruzaren kantu ederronen galdera gauzatuko. Badakigu kafezaleak zaretela bigarren kafean zuten duzuelako, eta badakigu liburuzaleak zaretela bigarren kafean zuten duzuelako. Beraz, guk liburako paraitu nahi dizkigu, ego Juri? Gainera Javier Muruzak abestian dio, ea zer erosi, eta zuek ez duzu hori erabaki beharko, ze ez duzu erosi behar, guk oparitu egingo ditugu liburu hauek. Zozketa bidez, noski. Zuze grazioso dagoen Julen liburu hemen jarrita horaz. Ba hori, liburu sorta bat zozkatuko dugula, 3 liburu osatutako liburu sorta, Erein argitaletxearen eskutik, eta liburuak dira. Arrate gainaren itzalen distira. Aritze Larragetak, Larragetaren Ana Kopek eta Matriosken kondaira. Zuk kafean nahiago duzu largi geratu da. Baina, xixkoin da, Eta Kepa Iribarren 72 ordu. Hori da, 3 liburu oparitu nahi ditugu, 3ak pertsona batentzat. Hau da, sorta oparitzen dugu, ez Irabazle bakarra. Hori da, irabazle bakarra, aukeratuko dugu. Galdera bat egin dugu Instagramen. Galdera hori zuzen erantzuten duzuen artean erabakiko dugu garaia. Eta liburua ez, galdera honakoa da. Ze liburu dago Getarian girotua? Eta liburuetako bat, honek ez du esan nahi erantzun zuzena liburu hau denik, baina 72 ordu, Kepa Iribarren liburua gainera sinatuta daukagu, hemen Kepa Iribarratzu izan zelako, eta dio kafe goxo-goxoa eta liburu bat, alda plano berik, besarkada bat, Kepa eta sinadura, maiatzaren 31an 2022an data eta guzti. Eta guk ez dugu galderaren erantzuna esango, baino gauzatxo bat kontatuko dizuet. Duela 2 egun galdera jarri genuenean, 3 aukerak jarri genituen, eta nahiko orekatu egon zen, batzuk esan zuten Ana Kopek, bestek 72 ordu, bestek itzalen distira. Atzo galdera berriro gure historietan jarri genuenean, ze egunero parte hartu dezakezue, igandera arte, eta astelenean esango dugu norden irabazlea, atzo elkarrizketa entzuntzen dutela dirudi, ze gaur, 188ak ondo erantzun du. Entzuten gaituzue beraz. Hemen, ari nintzera Kepa Iribarren sinadura edo dedikatoria ikusten, akaso inoiz kontatu dut, baina berriro kontatuko dut, behin lagun batek utzi zidan liburu bat, liburu zahar bat, garai bateko dagoeneko esizitzen ez den liburu denda baten zearekin, eta
referentziarekin eta bar, eta bertan liburua autodedikatuta zegoen, ere buruari egin zion dedikatoria bat, eta zen, ez dakit, ez dakit zeinentzat, bere izena zen, nik jingo nuke, Inigorentzat, zure bizizako udara zirraragarrienetik, besarkada bat, eta norberak, eta data, eta kerrezko eragina edo impacto sortu ziren ikustea, ni jaio aurreko data zela, sinadura horrena, eta liburu horrek jarraitzen zuela hola gozo. Eta polita iruditzen zait. Izue, sartu gure storietan, sartu gure Instagram kontuan, Bigarren Kafean, eta erantzun, eta guk astelenean esango dizuegu, norden liburu sorta honen irabazlea. Hori da, niri atzo pertsona batek esan zidan, otira noiz bidaliko dizkidazue liburuak. Barkatu. Barkatu? Bai, haze agusardia, eta haze atrebentzia. Sango nuke. Guk zozketa egingo dugu, eta astelenean egingo dugu, eta zuzenean egingo dugu Bigarren Kafean, 4:00 6:00 tarte horretan. Hor egiten dugulako Bigarren Kafea, oraindik ez dakigu noiz zeune. Eta Goiuriren zintzotasuna zalantzan dagoenez, Idoiak aterako du papertxoa lasai. Hori da, Idoiak aterako du papertxoa, eta ikusiko dugu, ea nork irabazten duen. Dagoeneko asko zarete parte hartu duzuenak, beraz. Espainetan Leia dago Julen. Bai, leia dago. Gauza bat esan bar nuen, zuk esan duzunaren aritik. Nahikoa erraz jartzen dugu zozketan sartu alizatea, mintza zozketa egin beharko dugu, ez? Estela zuzenean oparitu eta listo. Hori da. Horrengoa zailagoa jarriko dugu, Bai, baina momentuz hori, 3 liburu, zuentzat. Bizitzaz pensatzea baita, literaturaren ardura. Izan ala ez izan, erabaki hartu dut zirzan. Izan ala ez izan, erabaki hartu dut zirzan. Urtekoa izanagatik, atera zaztu ardo bat. Naiz irratia. Bueno, Iso eta Dado Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta abestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite zegeio kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abestia baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin, gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estilo bat baino gehiago, bai baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat dab jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko
prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baina diska honetan nik uste dute nahiko presentea izan dugula, aurreko beste 2 diskekin konparatzen baldin badugu. In the end, with the cash you spend, you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero 2 saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai, abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, beste batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, gero teksturak bilatu behar dira, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska hontan, lupak dira, baino gero Dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu hontan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori Dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noskia hongo garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tatik 12:00-etara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 eusten nauen soka zara. Goiuri Inigo, lehen errodatu Zuzuk Inigo, Euskal kantugintzaren inguruan, ez dakit, hau txarrotu ez dugu esango, baina baten bati agian sorpresatxoren bat emango diogu datozen minutu eta landuko dugun gaiarekin. Asko dira Euskal kantutegi osatzen duten abestiak, urteetan zehar, aleka osatzen joan da kantutegi hori, eta horietatik batzu gu guztion bizitzetako soinu bandere bihurtu dira. Euskal musikarien ahotik entzun izan ditugu abesti horiek, eta gehienon kasuan, hasiera batean behintzat, abestien egiletza hori edo beraiei aitortu diegu, errazoi ezberdinak medio, alde batetik akaso, duela urte batzuk, hemendik kanpo egiten zen musika ez genuelako gaur egun streaming plataforma, YouTube, eta antzeko balia bideen bidez, gaur egun oso eskura dugun moduan, duela urte batzuk ez genuenez, eta bestetik, kaso gure inozentzian ere, beste horiek gure egiten genituelako, gure musikarien bertsioekin. Na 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 esan sentitzen dudanan ez dela egia. Adibidetxo batzuk jarriko ditugu gaian sakondo horretik. Esate baterako, Eganek abesten zuen behin batian Loiolan kantua, John Denverren Anis Song kantuaren bertsio badela, hori izango dagian, hemen ere guardian komentatzen aritu garenean, Goiuriri behintzat, Goiuri erabat markatu zuen albistea edo bertsioa hori izan zelako. Beste asko daude, The Velvet Undergrounden Sweet Jane kantua adibidez, Dream Dodge taldeak bertsionatu zuen, Maritxu abestiaren bertsio ezaguna, originala oso ezaguna baldin bada, gure artean Dream Dodgen bertsioa ere oso ezagun egintzen, eta horiek bezala beste kantu asko eta asko sartu litezke zerrenda horretan. Andoni Ollokiegik Twitterren egindako ari batek edo kantu zerrenda batek jarri gaitu gaiaren arrastoan, hemen euskarazko abesti famatu batzuk eta beren ingelesezko bertsio originalak izenburua jarri dio Andoni Ollokiegik bere ariari,
eta garai ezberdinetako abesti ugari bildu ditu. Lehenik, musikari euskaldunen jarritako bertsioak eta bakoitzaren atzetik, jatorrizko bertsioak ingelesez edo dagokion hizkuntzan. Ikerketa lan interesgarria osatu du Oiokiegik, eta beste hainbat txiolariren laguntzarekin, arian oraingoz behintzat, 30 abesti baino gehiago badira. Ez da lehen aldia, horrelako zerbait egin dela, Andoni Oiokiegiren ari honen aurretik, bere garaian, lehen begiratzen aritu naiz, eta 2018an jada, bertsioen jolasa izeneko traola bat ere erabili zen, euskal txiolarien artean, eta osatu zen orduan ere antzeko bertsioen zerrendatxo bat edo hori bat, baina guk Andoni Oioki egindako zerrenda hori hartu du Gabia puntu modura, eta ez dakit, Goiuri Inigo, zuen memorian zein ote den gai honekin lotuta duzuen lehendabiziko oroitzapena edo gehien markatu zaituen oroitzapena? Nik esan duzun bezala, behin batian Loiolan abestiarekin trauma daukat. Ze nik, abesti hori noski txikitatik ezagutzen dut eta esan zidatenean, ingelesezko abesti baten bertsio bat dela, nire buruan zerbaitek ez da egin zuen, ze gainera nik pentsatzen nuen behin batian Loiolan abesti herrikoi bat zela. Hau da, ez dakit, mendeak zituela, ia. Eta orduan, pentsatzea, zegoela beste abesti bat ingelesez, berdina zena, hasiera batean pentsatu nuen, ez, kontrakoa gertatuko zen. Hau da, guk daukagu, euskaldunok daukagu behin batian Loiolan, eta gero etorri da Jon Denberrau bere abestia egitera ingelesez, behin batian Loioleko doinua lapurtuta. Eta esan zidatenean ez, nik oraindik ez dut gain ditu. Ez dira errexak, eta batzutan jendeak ez ditu ezagutzen. Nik duela gutxi ez dut aipatu nola, taldekide bati hau esan, eta nola behin batian Loiolan ez dela eganena, eta ez da eganena, zer egingo diogu, nik honekin esatzen dudan bezala trauma daukat. Nik nire kasuan baita ere, behin batian Loiolanena bezala egan taldea bera, ez? Zenbat abesti zituen eta abesti atseginak eta gero nire enteratzen hasi nintzenean, badago beste abesti bat, Take Me Home, Jon Denberren abesti ezaguna eganek ere bertsionatzen zuen, eta ez dakit edo esaten dizute, akaso ez direla, baina nire hori nahiko txikitan harrapatu zidan eta ez diozu beharra dinako arretarik edo jartzen, ez? Baina nire kasuan, jabein adin badaukazu, gauzetaz gauzak ulertzeko, gauzak enteratzeko, eta zabaldu zen albistea, Kentzazpi taldeak, ez? Hainbat, ez dakit nola esan, hainbat abestiren bertsioak egiten zituela, edo hainbat abestiren garai hartan, ez zeuden agian plagio eta itzugi guztiak ez ziren erabiltzen, kopiatu egiten zituztela, zabaldu zen, bere garaian, eta nik hori izan nuen lehen edabiziko, ez dakit, erreferentzia, edo gai honen inguruan interesan biztu zidan lehen edabiziko albistea, eta esan behar dut, Andoni Oiokiegik eta besteen bat txiolarik egin duten zerrenda horretan, esan behar badizu eta hainbat sorpresa ere ikusi ditudala, eta hainbat, ez dut esango, txaskorik ez dut eraman, baina espero ez nuen artista batzuk ikusi ditudala, beraien kantutekin ere behituztela, duela urte mordoska bat, beste artista batzuk egindako kantuak. Lapurtuko nuke gauero, eta zuk itxu zaudet bere argia ikusteko. Here I am, this is me, there's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am. Nik uste hemen alare behar dugula iztegia osatu. Hori da. Ze kontzeptu ezberdina daude. Hemen zerrenda honetan ikusi dituen artean badaude batzuk antzekotasuna izan dezaketenak, beste batzuk goitik berako kantuen bertsioak dira. Entzuten ari garen hau, Bryan Adamsen Hiraiam da, eta honek Kentzazpiren ilargiaren estribilloa ekarri zuen. Ez dut esango ondo edo gaizki, ondo egitzait iruditzen, baina bereziki gaitzetxiko nituzke zati batzuk hartu eta horiekin kantu bat osatzen dituzten musikariak, ez? Uste dut hor
beti egon dela, lehen aipatu duzun ez ezagutza hortatik, garai batean musika ezagutzen zuen diskotara sarbidea zuenak, eta diskoak lortzeko aukera zuenak, eta zegoen jende hortan asko ibiltzen zena, muga gainditu eta iparraldean zitzaketen, akaso hemen lortzeko aukerarik ez zeuden diskoak, Londresera joan eta bertan Londonen ikara harrizko zea. Baina besti oso bat egin eta kentzazpigorrakoak egin ditu beste norbaiten musikarekin eta diskoan jarri letra txiki xamarrean, garai batean hori eganek egingo zuen edo beste askok. Tira, ez zait ondo egiruditzen batez ere ez denean nola errespetu osoz eta publikoki, hemen Pennywisen bersio bat egin du, ez? Esaterako, Anarik binu kantari xamorrekin egin duena. Horrez dago zalantzarik. Deno dakigu Anarik bersio bat egin duela. Hori da komunikatu dutena. Bersio bat egin dut, maite dudan kantu batena. Egin dut bersio bat, aurretik ez da izen bat, dozena kanta sortu eta hainbat lan osatuta, eta hau da bersioa. Beste batutan iruditzen zaitu hori iskutu xamarrean, tira inork ez badaki, eta garai batean zer esanik ez, John Denverren bertsioa zela jakin hartzen denbora pasako zen, eta baina ja zati bat hartu, eta zati hortan oinarrituta, zure kantuaren estribillo osatu, eta ondoren beste kantua osatzen joan, eta niri hori itxusiagoa iruditzen zaite. Hor garrantzitsuena da, eta zuk aipatzen zenuen moduan, zer komunikatzen duzun, ez? Iskutuan ibiltzen baldin bazara, edo benetan basaten duzun, hau, begira, hemendik hartu dut, eta zati hau hemengoa da, eta hau da basea, eta honen gainean ezakiz ere egin dugu, edo talde honek asko inspiratzen gaitu, eta gian hauen zutean, ez dakit, gogoratorriko zaizue, berri txarrak hartu dugu inspirazio iturri gisa, eta hau egin dugu. Ez balin baduzu esaten, hor dago arazoan eretzako. Eta horrelakoa gertatu dira. Gero badago niretzat beste muga bat ere. Hemen talde guztiak zaku berdintxuan daude zerrendan, eta egon daitezke noski, baina batzuk erromeria taldeak izan dira. Erromeria taldeek bere DNA-an izan dute beste enkantuak egitea. Eta erromeria talde batzuk izan ziren horre, ez dakit, mugakoak edo ez, euren kantu propioak egin bai, eta gero harina eta fandangoa jo, Akelarrek hori egiten zuen, kantu propio asko. Esango nuke Akelarren kanturen bat ere ez ustean norbaitek garrapatu zuela. Hau, ez dakit noren kantua da. Ez dut esango ze kantu, ze agaso kerribiliko naiz, baina hori ere gertatzen zen. Drindotxen hau. Standing on the corner. Edo Jurenek aipatu den The Velvet Undergrounden Sweet Jane hau. Jackson's corset, Jane is in her. Beste kasu batzutan pixkate hori aipatzen genuen, ez? Asmoa ere badagoela hor eta ezagutzarako aukera beti ez dela berdin izan. Noski artistak esango du, ezagutza falta ez da nire ardura. Bai, hori da, eta gero hor gertaliteken bestea da, nola baitere, garai batean akaso inork ez zuela pentsatuko, hori egiten zuenak ez zuela pentsatuko urte batzuren buruan, guztiak azaleratuko zeni, guztia bistan geratuko zeni, baina netzako gakoa lehen aipatzen zenuten horretan dago, ez? Gero, bertsioak egitea edo ez egitea, hobeto edo okerrago irudituko zaizu, baina zuk garbi esaten baduzu, behiranik hartu dut abesti hau gustatzen zaidalako, eta egin dut Goitiberako bertsio bat, abesti horrena izenburu eta dena mantendu ditut, eta esaten dut dela halako artistaren bertsio bat, asko gustatzen zaidan abesti bada, eta egin dut. Gero, gustatuko zaizu, edo etzaizu gustatuko musikari batek beste norbaiten bertsioak egitea, baina zuk esaten zen, letra txikiarekin, hau txikiarekin, hartu dugu abesti zatiru bat, eta gero gure abesti egin dugu. Baina orain aipatu duzu beste gako bat, garaia. Orain ezin da egin, orain kontsumitzen dugu mundu osoko musika, eta orain badauzkagu programak, badauzkagu Shazam modukoak, Alexa, Googleek, eta zuk jartzen duzu, eta agian zuk ez duzu ezagutuko Ryan Speedwaysek egiten duen abestia, ez? Texasen egin duena, nebada, eta zuk egiten duzu abesti bat euskaraz, eta zuk jartzen duzu ordenagailuan, eta ordenagailuak esaten dizu. Abesti hau, Ryan Speedwaysen abesti hau da, beraz, garaiak eragin asko dauka. Gaur egun ezin da egin, ohartu egingo gara. Dudaria, Egia da gaur egun musikare konsumitzen dugula asko digitalki eta diskoetan liburuzketan ager daitezken azalpenak ere galdu egiten ditugula.
ze nik jakin badakit, Kenzazpiren kasuan, kantu batzuk beste talde batzuenak zirela, agertzen dela liburuetan. Bai. Beste kantu batzuetan ez da aitortzarik. Kenzazpik izu esaten zapalduen olerkien esaterako Avril Lavinen estrofa atera biltzen duenik. Gero badago hau kasualitatez gertatzen dena sinisten duenik, edo uste duenik, eta musikariak dira batzuk, eta garai batean Kenzazpiren kantu hauen inguruan ere, izan nuen eztabaidarik, ez jo, eske hau, azken hain beste kantu egiten dira, harmonia eta musika eta mugatua da, eta jo, ez dakit niri gehiagitxo iruditzen zait, eta ba, zentzuten ari ginen orain txen Marinelaren zai Sorotan Beleren kantuaren, ba, bertsio hori, ez? Bueno, bertsioa ez, alderantziz, hori kantu originala, Fairport Conventionen Farewell. Nik hau atzo jakin nuen, edo gaur jakin dut, Twitterreko ari hori ikusita, baina, ziurrenik liburuzkartan eta diskuri oraindik izango du nunbait gordeta, jarriko du, esango du, ba, hau bertsio bada, ez? Eta goitik berako bertsio bada, bizkat moldatzen dute noski, moldatu behar denaren adina ere, nik uste dut bertsio bat ezin dela egin karaoke bat bailitzan. Zerbait zuretik zerbait eman behar ditu. Bai. Eta hori esaterako, respeto guztiarekin, baina Kenzazpiren hainbat kantuekin gertatzen da. Bateria breakak, gitarra riffak, soka konponketak, dena berdin eta, bueno, gainetik euskerazko letra bat kantatzen, ez. Iruditzen zait hori mugan dagoela, norbera libre da hori egiteko, baino uste dut saiestezina dela norberak hau jakiten ez duenean sustu hartzen duela, eta nik gaur jakin dut Oiama Euskal Herria ez dela Benito Lertxun direna. Eta horre mundu txiki bat erori zait. Tira Benitoren kantu hau ezagutzen duen zule orok, baina akaso ez zuen hau ezagutuko. Ce soir le vent vient de la mer. Septembre est là, l'été s'en va. Miguel Mathieu da, Mirel Mathieu, Akropolia dio, eta inola esan barra nau, baina. Andonio Jokigik sare sozialetan Twitterren publikatu duen ari horretan 30 kantutik gora agertzen dira. Batzuk inolaz ere susmoare harrapatuko ezkinienek. Ertzainak badu, No Time for Love, baina noski izena mantentzen den momentuan norbait pentsa dezake Christy Moorren No Time for Love kantua egiten ari dela. Bestelakoak badaude, batako lopirtxita porotzen xalala, bueno, ez dela inshalala, edo kortaturen mierda de ciudad de businessen drinking and driving dela, sarri, akaso adibide mitikoena, baina uste torre gehienek inorez gaitu laula ez ustean harrapatu, baina askoz adibide gehiago badaude. Eta bitxiak ere bai, esate baterako, oskorrik abesten duen gora eta gora beti abestia, Txekiar armadaren Eskoda Laski abestian oinarrituta dago, eta beste alde batetik, lepoan hartuta segi aurrera, British Army Songen, It's a Long Way to Tipperary abestian oinarrituta, omen dago nik ere sorpresa asko hartu ditut, baina, nonbaitetik atera zituzten horiek ere, nonbaitetik ezagutzen zituzten abesti horiek, bere garailen aipatu duguna ez, musika, garai hartan akaso musikarako sarbidea etzela inerrazazuk aipatu duzu, kasu askotan atzerritik ekarri hartzirela diskoak, eta batzuk behintzat bazuten irismen hori edo sarbide hori musika horretara? Gero ere badaude, talde tematikoak, generaletik oso markatuak direnak, folk giroan ari direnak, esaterako bizardunak kantatzen du Nafarroa gurea berria. Herrizkako plazan ikusi zikudan,
honek ere badu parean The Dublinersen The Wild Robert. Badute hor estribilloa kantatu garagardo hartu eta hor altxa eta horrela besteko... Bueno, sorotan belek ere bazuen puntu folki hori, beste folk kolore batekin eta hor ere badaude zeak. Niri, aspaldiko kontua daude, baino flipatu ninduen eta pena handia emantziten honek esaterako. Errikuste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, gero amargozten. Sorry girl, but you missed out. Well, tough luck, that boy's mine now. We are more than just good friends, and this is how the story ends. Noski, Skaterboy kantuaren D estrofa bateraino iritsi behar du entzuleak, Avril Lavignek duela 15 urte edo gehiago kaleratutako kantu horren, bigarren estrofa iaia egituran C bezala edo D bezala, deituko genioken hori, zapaldon olerkia bezalako ere serki baten hasiera dela konturatzeko, eta iepa! Kontatzen historia, zaila da ulertzea. Nik ez dut entzuten, Antza ez, Ez. Nahi dut, zapalduen olerkia. Bai, nik oso ageriko ikusten dut. Badaude horrelakoan gainera gauzabeke espazio legalera eramaterakoan irizpide batzuk, ez? Metrika, harmonia, melodia, segundoak. Bai, zenbateak denboran. Bai. Hau, iaia pare-parean jarliteke 20 piku, 30 segundutan, alegia zati oso bat. Gero ja evoluzioan, ez? Baina ustakit kasualia izan daiteken. Asko kostatzen zait hori sinistea. Guri ere, gai alantzen aritu garenean gertatu zaigu, ez? Abestiren bat jarri, eta gure artean ez ginen ados jartzen baote zen edo baote zuen tankerarik, edo ez ote zuen tankerarik, eta kasu honetan oso agerikoa da. Ze, denbora luzean, esaten ari nintzen zen, kaso, lauzpabos nota izan litezke, oso identifikagarregi izan litezkenak, baina, akaso, denok ez ditugunak lotzen esaten ari garen abestiarekin, baina kaso honetan denbora oso eta oso agerikoa da. Batzutan intervalo batzuk, ez? Eta iraupen horrek ja kokatzen zaitu beste kantu baten trazan. Tira, hori gerta daiteke, intervaloak ere mugatuak dira, nota gutxi dauzkagu. Joia, harmonia, melodia, iaia tempoa, metrika, dena oso leku antzekoan dagoenean. Nik uste dut kasualitateare ez dela erresa. Baina tira, eta sartu Twitterren da deskubritu, eta batzuk, akaso ez dira inagerikoak honek, Miniter kantu honek. Oh, here she comes. Watch out, boy, she'll chew you up. Oh, here she comes. She's a man eater. Oh, here she comes. Watch out, boy, she'll chew you up. Oh, here she comes. Nintzen bai, udan baten erdian, eta morrua, izan dut guraso. Jotakeren zutagarren zati honekin du parekotasuna, bai, kosta hau zailagoa da. Ez da inagerikoa. Nik hemen kasualitatean ere siniz nezake. Kasu musikologo batek esanoko ez hau kasualidad ezin da gertatu. Uste dut baietz, ez dela hain parekoa. Antzekotasun bat topatzen diola norbaitek, egia da, batzutan gertatzen dela, sortzaile ere musika entzuten bizi da, eta musika horren influentziatik, eta askotan, nabaritzen da, ez, zein diren eraginak, eta nondik, eta horrelakoetan gerta daiteke zerbaitek antzasko izatea, eta tira. Bueno, hemen asorketak, ez da gitzurigo juri baten gehiagola datorkizunula azpimarratzeko, edo... Ez, nik esan behar nuen, nik uste baita desberdintasuna dagoela musika ikasketak dituzan pertsonen artean, eta musika ulertze ez dugunon artean. Ze niri askotan gertatzen zait, entzuten dudala, abestiak entzuten ditut, eta abestiaren osotasunean, ez? Eta orduan abestia iruditzen zait, entzuten dut oso osorik. Eta orduan zatitxo batek bakarrik balin badauka antza, ja iruditzen zait ez daukatela antza, ze nik nola abestia
oso osorik entzuten dudan, eta hori ezagutzen dudan, iruditzen zait, ez, oso ezberdina da. Adibidez, hau jarriko banizu. Suketadoreak askatzen ikasi deia da. Eta jarriko banizu hau. Por volver a disfrutar, algo que decir, algo que pensar. Hemen bai ikusiko zenuke? Ba, orain sartu diazuelako buruan, baina ni naiz iritsi nere kabuz lotura hau egitera, Usako botoiak, suketadoreak askatzen ikasi deia da. Por volver a disfrutar, algo que decir. Ez, duda. Orain bai ikasi badako, oso garbi ikusten dut. Erakutsi zenidatela, baina ez oso argi egia esan. Hau, zesateken Urriak 11 da, eta beste Alcanto el Locoren ez daite nada que perder, olako. Volver a disfrutar. Bai, volver a disfrutar. Bueno, nik aurreko baino argiago zuta garrana baino argiago ikusten. Nik hau bera bat argi ikusten dut. Gero, egia da oso akorde oikoetan dagoela melodia, akorde hoietan melodia non apoiaturen nahiko oikoa dela. Ez dakit. Nahi gabe gerta daiteken zerbait. Ote den? Izango da, edo ez? Askatonek edu, usako botoiak, suketadoreak askatzen ikasi deia da. Tira, okerrena bakizu zer den, mito bat erortzen zaizunean. Zen norbait, baino ja besti badokazunean euskal imaginario horren parte, euskal nortasunaren, gure den zerbait eta konturatzen zarenean, eta hau, behin batian loiolan, nik hori ez ziot buelta mago. Zergatik ez dit, inork hori lehenago esan, ez? Bai, baina gero Akelarra aipatu duzu eta egia dena esaten hasita, hainbat abestiren bertsioak Akelarraren eskutik entzuten ere majo gozatu du, Bai. Eta uste dut eurek orokorrean mintzat ez zutela izkutatzen hau bertsio bat zela. Hori da. Hau Totoren kantua da, edo hau ez da egin horrena da. Horregatik, uste dut hasierako tesira itzuri behar dugula, nola komunikatzen diren gauzak, nola kontatzen diren, ez? Miresmenez artista honen bertsio egiten dugu, edo inorezten enteratzen eta usartuko dugu hemendik, behar badagoela aldea. Eta Goiurik esan duena, gaur egun horrek ez du balio. Ez zaten inor enteratzen, ze mugikorra berak esaten dizu. Bai, ez da asko ikasi beharrik. Sujetadoreak askatzeko ikasi behar da, baina beste guztia teknologiak egiten du. Eta horrela xamaitu zaigu kantua eta azken 30 minutuetan murgilduko gara, bigarren kafean eta antzerki giroan murgildu behar dugu gainera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mila 1931ko urtarrilean, Bartzelonako Victoria Antzokian, Pablo Sorozabal konpositoreak opereta bat estreinatu zuen. Izena, Katiuska, la mujer rusa. Zarzuela horren protagonistak, Gloria Alcarezek antzezutako Katiuskak, kaina altuko bota batzuk zituen jantzita. Antzerki pieza hori ospetsu egin zen, eta emakume asko zapatadendetara joaten zirenean honako esaten zuten. Katiuskak daramatzan botak nahi ditut, eta horregatik euritako botei Katiuska ditzen diogu. Antzerki batek eman zien izena Zapatei, eta Zapatak antzerki taldeari. Duela 10 urte sortu zuten Katiuska antzerki taldea. Eta beste hainbeste proiektu bezala, parranda giroan sortu zen. Tolosako izan da, nola ez, inauterietan. Ikasteko helburuarekin hasi zen Katiuska, tailer gisa, eta ikasketa bide horretan hainbat antzezlan sortu dituzte. Azkena, Armi Arma. Idoiak Gereinuren gidaritzapean, beix koloreko txandalez jantzita holtza gainean egongo dira Idoia Bengoetxea, Xabi Gomez, Olatz Godoi eta Ander Malbadi.
Guk ez dugu txandalik ekarri, ez eta txapelik ere, baina armak prest ditugu Idoia Gereinuren armi-armasarea arakatzeko. Ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, arratsaldeon. Arratsaldeon, ondo gea. Bai, primeran, bai, gogotxu, zuegin, itzaspertuan aitzeko. Ongietorri bigarren gafera esan dugu, baina agian hori esan ordez, ongietorri armi-arma SA esan beharko genuke. Ze, hona hemen sinopsia, lana eta lana. Sarean topotuko dituzu, nagusiak eta langile xumeak, makina gizakiak edo gizaki animaliak, arma fabrikatzaile umoretsuak eta coach motibatzaileak. Hau irakurrita komedia edo drama bat da armi-arma. Bueno, komediarantz gehiago gerturatzen dan obra bat dela esango dugu, baina hausnarketa eta buru hauste asko ekarri digu gaia komediara nola gerturatze horrek. Orduan, drama den gai hortatik komedia egiten, komedia edo, esango dugu, egiten saiatu gara. Ez dakit lortu dugu, baina hori ikusleoak esango du. Eta ikusleak barre egiten du edo lotxa ematen dio barre egitea? Begira, bi emanaldi egin ditugu, aurrestrenaldia helduainen egin gendu noain bi aste, eta Deban joan den asteburuan egondu ginen, eta bietan esan digute badirela momentu batzuk grazia egiten dutenak, baina honi buruz parrez nola ari naiz. Hausnarketa hori eman dionak ikusleari, ez? Orduan, komentatu digute, eta ez dakit, gu ez gera haien tokian jarri, baina badirudi ez dela batzutan hain erreza parra egitea. Armagintza dago tarteko, azkenean egunerokotasun handiko antzezlan bat egin duzue. Nahita edo nahi gabe? Begira, egia esan orain 3 urte hasi ginen gu gai honi bueltaka, lanaren inguruan jarri genitu nola mai gainean gai ezberdin dezente eta lanarenak irabazi zuen hartu zuen indar gehien eta hortan ari ginela dokumental bat ikusi genuen, gerra hemen hasten da eta horrek buruan bueltaka aritu zen dokumentala eta pentsarazi zigun ikaragarri eta erabaki genuen biak uztar zitezkela lan mundua eta armagintzarena eta nola arma enpresa baten inguruan arituz. Guk ez dugu ikusteko aukerarik izan oraindik, baina sinopsia irakurrita, zeinek ematen du rabia gehiago? Arma fabrikatzaile batek edo coach motibatzaile batek? Hor aipatu dituzu irudi ezberdin edo pertsonai ezberdinak eta obra hau kokatzen dugu gai baten barruan, baina experimentatzen aritu gera eta ideia oso ezberdinen argazkiak egin ditugu. Ez da hasiera batetik bukaera batera doan argumentu gidoi guztiz lotu bat, argazkiak dira, naiz eta egin berean lotura bat baduten, Eta orduan, aipatu dituzun bi horiek argazkiak dira. Konparatu daitezken, ez nuke esango, bakoitzak bere tokia du eta bere egoeran hitz egiten du orduan. Ez nuke bat bestearen gainean edo azpian jarriko. Argazkitxoak direla aipatu duzu eta lan egiteko orduan horrela egin duzue lan, ze zati ezberdinak ditu antzeslanak eta zuek talde bat zarete entzun dizuet, bakoitzak bere zatitxo bat idatzi duela eta gero elkarlanean aritu zaretela. Bai, hasiera batetik argi izan genuen, gu talde amater, ez zaititza esate asko gustatzen, mugak nun dauden definitzea zaila baita, baina egia da guk beste lanbide badaukagu orain gaur egun taldean gauden postok, eta hau hobi moduan edo gure ordu libreetan egiten dugu gutxienez, eta orduan entxeiatzeko erraztasunak ematen ditu zatikako edo esketxekako lana egiteak. Orduan hortik abiatu ginen eta banatu genuen eta idatzi ditugu testuak ideia denon artean eta hau idatzi behar da, banik hau idatziko denon artean erabaki eta gero zuzenketak berriz ere denon artean egiten ditugu, hau da, nik etxean egiten dudana ez da bukaera arte sekula iristen gero aldaketak egiten ditugu beti, bai. Amaterismoa aipatu duzu eta da gaikora pilatxua, ze askotan amaterizatea da alternatiba faltaren errealitatea. Uste dute
Euskal Herrian edo herri txiki hontan artearen edo arte eszenikoen edo sormenaren giroan gabiltzanok badakigula zer den hori, ez beste ogi batzuk izan eta zure burua ezin profesionaltzat hartu, hor egia esan nik uste mugak lausogoa beharko lukela azkenean produktu batek edo emanaldi batek behar du izan, ez, nolakoa den eta ez, eta hor dagoela. Bai, nik uste amateur hitza edozein esparrutara eraman genezakela, baina arte eszenikoek ez dakit zergatik baduten hitz horrekiko holako lotura berezi bat, eta argi dago nik talde amaterren lan bikainak ikusi izan ditut eta profesionalen ez zain bikainak ere bai, eta askotan muga hori non dagoen ez da nabari ikusle bezala. Gehiago da, hori beraiek bidean ze nolako bidea egin duten jakiteak ematen digu titulo bat ala beste, edo horre ikerketak eta egin izan dira hitzonen inguruan, definizionen inguruan, eta hortik bizi izateak, hau da ekonomikoki hortik baliabidea hori izateak edo ez definitu izan du, edo badeitu bere ezaugarri batzuk, egina daude ikerketako inguruan. Batzutan formakuntzare jartzen da mai gainean, eta esaterako musikan formakuntza askotan profesionaltasunetik urruntzen zaituen errealitate bada. Gero eta maila handiagoko musikariak, orduan eta prekaritate gehiago, eta musika herrikoiak eta hainbesteko formakuntza beharko ez luketenak, badaude musikari profesionalak pop musikan noski, horiek dituzte profesionalizateko baliabide gehien. Beraz, ez da gituz eta amaterrismoare zalantzan jarri behar dela. Edo zein kasutan ere, aurrera egingo dugu, ze oso interesgarri iruditzen zait nola sortzen den, nola sortzen ikusi dugun, kaso gu Tolosarrak garelako eta ezagutzen zaitugulako, ezagutzen ditugu, Katiuska osatzen duten kide guztiak, baina nola ez dakit, zerbait ezagutu nahi batetik talde heldu profesional bat izatera, nola ematen den hori, eta horregatik nahi duzen galdetu ez hor, bada prozesu bat nun momentu batean taldea baden talde autonomo antzerki gile bat, eta ez den, nola gertatzen, nola ematen da prozesuri, zen momentutan badago inflexio puntu bat nun klik konturatzen zareten, hau ja, beste zerbait da, edo? Funtzionatzeko era noiz aldatu genuen, ez naiz gai esateko, hasi ginen tailer modura, eta lehenengo ikasturtean, tailerrari amaiera emateko egin genduen alako ikuskizun bat, bigarren ikasturtean gauza bera eta denborarik ez genuelako zerbait txiki hau egin genduen, eta hor bat batean, bai zartapa izeneko emanaldia sortu zen, eta hor nahi gabe gure denborak kudeatzeko ziurraski hasi ginen entxeguak egiten soilik. Hau da, tailerraren ikasketa prozesu hori gelditu egin zen, eta hor ikuskizuna prestatu genuen. Eta hortik aurrera ikuskizunetan zentratu gara. Ja ez dugu egin ikastaro tailer modukorik, ikastaro soilak bai, konbidatu izan dugu irakasleren bat, asteburuko ikastaroak eta egitera, olako gauzak egiteko bai, baino ez dugu tailer bezala funtzionatuta orduan, taldea itxi egin da hor. Eta hor bai beste izaera bat hartu du, eta noiz baita etorri izan zaigu baten bat, nik parte hartuko nuke antzerki tailerrean, eta guk gaur egun hasieran bai egiten genuen, baina gaur egun ez dugu hori egiten. Guia gera kuadria bat, lagun kuadria bat, 10 urte ostean gure aserraldi, laguntasun, parranda eta ez parranda tarteko, eta orduan gu gelditzen gea eta ondo pasatzen dugun bitartean lan egiten dugu. Baina da, gure denbora librean lagunek kuadriaren gana kafe hartzean noan bezala, antzerkikoen gana noa eta bitartean lan egiten dugu. Idoia Gereinuk, Idoia Bengoetxeak, Xabi Gomezek, Olatz Godoik eta Ander Malbadik badute nortasun asko, norberak, nortasun handiko pertsonak zarete, esango nuke horrelako ura ondi xamarretako gai batzutan murgiltzeko ere behar dela hori, eta denek bakoitzak bere ogi bide eta bere interesekin baduela kontzientzia handia, baduela non gauden, zer dagoen ondo eta zer ez dagoen gaizki buruari galdetzeko premia, eta kaso hortik bada Katiuska talde berezi xamar bat, ez zuek, aktoreak izango zarete edo ez, momentu batzutan, baina beste momentu batzutan bazarete bizi dugun gizartearekin hortxe talkan edo badagoen taldetxo bat, ez? Guretzat funtsezkoa da, behin baino diretan esan izan dut nik neuk pertsonalki artean eretzat ez da denbora pasabat bakarrik, eta niri arteak zerbait eskaini behar dit pertsona bezala azteko balio behar dit,
onera, txarrera, edozein modutara, baina zerbait mugitu behar dit barruan eta nik azten naizela sentitu nahi dut. Eta uste dut nire kideak ni baino zaleagoak direla batzuek hortan, eta egia da, guretzat hau da denbora pasa bat. Gukan beste denbora eskaintzen diogun zerbait honek balio dezala gizartean zerbaitetarako. Ikuslearengan mugitu dezala zerbait, hausnartzeko eman dizagula zerbait, ez da deia izan denbora pasa sotil bat, beste gabe. Gaia bera azken lan honerako bada pixutsua lehen ere gainetik aipatu dugu, baina hemendik baliatu behar dugu momentu hau, ez dugu aipamenik egin, baina Kasildako jendeari besarkada bat helarazteko, entzuleak ezpadaki, duela egun batzuk aurkezten ari ziren, La Sapa de los Aperribai, euren Aperribai familiaren realeko presidente den, Jokin Aperribai, bere anai Ibon, eta Aperribai familiaren Sapa enpresaren inguruko, hemen ere gerra hemen hasten da, azpi izenburuarekin edo, liburua, eta nonbait bertara norbait azaldu, antzatenez, ustez Ibon Aperribai bera, eta eurak kokiltzen, mehatxatzen, eta nahiko giro mafioso arraroan ibili zen, hau salatu dute, eta oraindik ez dugulako aipamenik egin besarka telarazi nahi diegu, eta tartetxo hartzen dugun Kasildakoekin ere honen inguruan aritzeko, eta baita hain beharrezkoa den lan honekin aritzeko, ze beharrezkoa da gai honen inguruan hausnartzea, eta zuek antzerkia baliatu duzue, komediatik, baina diozun bezala batzutan barre egiteko askatasuna ematen ez duen gidoi batekin, ez da? Guk argi euki dugu hasiera batetik, gaia delikatua zela, baina arek delikatuagoa bihurtu da, konfinamentuan ordena baipas batean geratu zen, baina orain, gero Ukrainiako gerra eta hasi zanean, eta gero armagintzarekin berriak agertzen dira, noiz, gaur bertan uste dut irakurri dut notiziren bat, ikerketaren bat egin dutela gaien inguruan, geroz eta gehiago entzuten dugu, ez dakit gu hor sartu eralako, baina batean izan da alako bun bat, eta saiatu gera inor mindu gabe, eta kasu batzuetan ez da posible, baina pixka bat absurdoaren antzerkira gerturatzen, edo komedia, zer da komediak ere genero, komediaren barruan genero ezberdinak daude eta hor, ez gara zuzenean inoren gana, joan, baina azal horretatik, uste dut gauza asko esaten ditugula, eta hori, saiatu gera modu ludiko batetik, baina hausnarketa proposatzen bai. Dagoeneko bi emanaldi eskaini dituzue, eta ostiral honetan Tolosan, bertan. Bertigo gehiago ematen du etxean bertan antzesteak? Etxean antzesteak bi estremoak eskaintzen ditu. Bata, babesa publikoaren babesa beti izaten da. Normalean barreak eta ere segurugoak izaten dira. Jendeak, ezagutzen gaituen jendeak barre lehenago egiten du, geran pertsona hoietatik zer bihurtu geran ikusteak jendeari grazia egiten dio, baina bada beste errespetu bat eskaini zure publikoari eskaini behar diozu zerbait berezia edo beste goxotasun batekin gerturatzen zera, eta gero noski guretzat niretzat topikantzokia beti izan da berezia edo zer gauzetarako eta guk Atxuska bezala bertan aritzeak, lutxua da guretzat eta are gehiago olako teknikoak eta gure menean dozkagunean ez baitugu olako aukera gehiagirik izaten. Taldearen izakiran ere irakurri dugu badagoela, entzun dugu besan da, badagoela do-it-yourself puntu bat teknikariak bai eta behar dituzuela, baina badagoela ez horre oholtzaren kudeaketan, espazioaren kudeaketan une oro bertan egon, eszenografia mugitu behar denean ere hori nolabait txertatuta dagoela, ez dakite... Horiek erabakiak dira, eta aurreko obran ere egoltza gainean egon ginen denbora guztian, eta oraingoan erabaki genduen hasiera batean ez etxoltzatik aterako ginela eta beste forma batean egingo genuela. Baina gero esketxak lotzen hasi ginenean, guretzat komplikatuagoa da, kanpora irten da, orduan jarraitu dugu pixka bat beste modu batera, baina heldu diogu publikoaren aurrean egin behar dira aldaketak. Benetan, badira momentu batzuk aldaketak luze egiten direnak, baina
oso niretzat xarmangarria da ikustea aktorea, nola irteten den pertsonai batetik, eta nola sartzen den beste pertsonai batera, olako tita batean, tartean aldaketa arropean edo zerbaitean aldaketa eginda, eta niretzat magia hori, batetik besterako aldaketa horiek, politiak dira ikustea. Beraz, autu bat da, autu Bai, zeharo. estetiko, narratibo bat. Bai. Ostiralean beraz, Tolosako topik aretoan, hori ere badautu bat, ez? Etxera iritsi aurretik lana zertxo baite lantzea, erakustea, eta ipatu duzun presio berezi horretan, goxotasun berezi, baino presio berezi horretan, lehen pausoak emanda izatea. Autu bat izan da, edo horrela egokitu da, ze askotan programatzea ere ez da inerresi izaten. Bueno, lehen aldia da, topiken egin aurretik beste nonbait egiten duguna, eta aurten gainera, beste nonbait horren aurretik, Katiuskatar hoiei egin genien alako aurre estrenaldi berezi bat, hau da, oraingoan entxegu gehiago egin dagatoz, pasan gure buruari presio pixka bat jartzeko modu bat ere, badakizu azken momentuan lan asko egiten dugu batzutan ez presiopean, eta hori aitzakia ederra izan zen. Eta, bai, autu bat izan da, baina egia da datak lotzerako momentuan ala zetorkigula hobe eta ala adostu genuen hasieratik erabakitzeko aukera izan magenu igual topiken egingo nuke lehenago, bestetan estrenaldia bertan egin dugulako, baina ala suertatu da bai. Tu entends cette guitare? Bi egun besterik ez beraz etxean aritzeko estreinuaren usain hori ere izango duen Armi Arma lana topiken, zuen estreinu tokian, estreinu etxe den horretan aurkezteko, eta entzuten ari zaigunari Tolosara etorri eta lan hori ikusteko gonbitea nola luzatuko diogu, ze bota dizkiogu zertzela batzuk guzti ere ezin kontatu, baina badabil hor kritikaren, humorearen, nondi dabil, Idoia? Nondik dabilen, esan dizuet, lehen argazki ezberdinak dira, eta euren artean lotura gaia dute. Ez dago Armi Arma esea, idatzi dugu nonbait, guk ere espazialki nonbait kokatzeko iruditegi hau guztia, baina ez da hain beharrezkoa iruditegi hori ulertzea. Pixka bat, enpresa baten barruan gertatzen diren irudi ezberdinak ematen dira, eta zorionez edo zoritxarrez denak ezagutzen dugu lan mundua pixka bat, eta orduan gertukoa zaigu gaia. Eta nik uste bi gai hauen artean badagola hor beste joku bat, eta hori da bat lanaren mundua oso ezaguna zaigu denoi, aldiz armagintzarena ez horren beste, eta hor badago joku bat bien artean, ez? Bat urrunagoa, etikoki ezain zuzena, bestea etikoki askotan ezain zuzena, baina denak parte hartzen duguna, orduan konplizidade hori urrundu gerturatzeko aukera eman digu eta horrek jokua eman du egia esan bai. Akaso, esango juri? Akaso denek birplantetu beharko bagenu gure lanaren etika, azeburuko minak eta azeburu usteak, ez? Ez dut uste... Bueno, guk irudi batzuk aukeratu ditugu, beste asko geratu zaizkigu bidean, eta nik uste gai honek asko eman lezakela, baina bueno, eta nik lehen aipatu zu zer eskeiniko diogun publiko honi, bueno, nik uste obrak ordu bete irauten du, eta hortan bai izan gara nahiko zorrotzak, ez genuen obra luze bat egin nahi, orduan oso azkarra da, freskoa da, ez da irudiak dira, orduan, ez da, inok ez dezala pentsa, antzerkira noa alako testu luze bat edo, ez? Horren kontrakoa egiten saiatu gara. Orduan, antzerki oso zaleak ez diren entzateren, nik uste egokia izan ditekela, orduan, nik gonbidapena hemen publia, denoi
bialtzen diet eta topik bata, baina horren atzetik baditugu beste emanaldi batzuk ere, eta hau ona etorri zinduenak, begira ezala agendaz izango dira gehiago ere. Esango dugu, ekainaren 11an Zumarragan, Gaztetxean, arratsaldeko 8etan. Zazpiretan azkenean bai aldaketa bat egon da bai. Ekainaren 17an Bergaran, kartzela zarra den eraikina Zeleku ona. Bai. Horrelako lan bat orkesteko gainera. Bai, eginaren aurreko obra ere egin genuen eta zoragarria da tokia bai. Hau, 10:30etan okerezuanago? Bai, ondo. Eta urrengo gunean, ekainaren 18an Ainorgan, 7etan, Antxona Ikastaran kulturetxean. Bikain, bai. Hortxe. Baina data hurbilekoaren ordu oraindik ez dugu esan, eta hemen aldaketarik ez bada, arratsaleko 8etan izango da, Topiken, Tolosan, ostiral honetan, arma ikusteko aukera. Bai, eta sarrerak badaude oraindik, baina bukatzen ari dira orduan entzule, etorri nahi baduzu, lehen. Topiken web horrian. Ze webgunean ari nintzen, eta sarrerak ikusten ari nintzen, eta aitortu behar dizut, eserleku honenak, ja listo, salduta daudela. Badago oraindik, mugitzen bazarete eserleku hon batzuk harrapatzeko aukera, baina bai, asko ez dira geratzen. Topiken eserleku gehienak onak dira oso, baina erdiruntzo beto, eta badu dualitate hori antzoki dotore baten eta eraberean oso hurbil dagoen antzezlan bat ikusteko, antzoki txiki baten gaitasun bikoitz hori, hor orekan dabil eta leku aproposa da, beraz, anima zaitezte eta zatozte Tolosara. Idoia Gereñu plazer bat izan da, ostiralean guk eskapatzeko aukera badugun, nera jende ikuste gere beldurra ematen dit pixka baino, akaso ostiralean 8etan badaula leku ordu egokixamar bat. Ordu betetxo bat. Bai. Eta hortaz gozatzeko aukera badugun, eta jarrai dezazuela, antzerkia egiten, humorez eta gai korapilatsuago ez antzerkia egiten, eta gure gizarteare artearen bidez zertxo baitera aldatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, adio. Arratsaleko 6etarako 5 minutu besterik ez, eta guk kantutxo batekin agurtuko dugu gaurko saioa. Gaur goizean, ez gaur saioa ziran hortxe, geratu zaigu, zatitxo bat entzun da. Baina Marilyn Monroeen kantonekin agurtuko dugu ondo aderitzo zugu jori? Bai. But I prefer a man who lives and gives. Diulen goikotxe arbe gozo? Ondo bidean datorren aste artera arte, ez da? Hori da, ondo izan. Goiuri ez izan ondo bidean, bihar arte, ez da? Bihar arte. Eta zuri entzule plazer baduzu bihar arratsaleko 4etan hemen izango gara, Naiz irratian, bigarren kafean, eta plazer ez baduzu ere gu hemen izango gara, baina askotan esaten dizuegun bezala, zuek plazerra baduzu guretzat plazerra izango da. Ondo izan, ondo bukatu asteazkena, eta bihar arte. Bihar arte. Aio. Grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany's, Cartier, Black Star, Ross Gorham. Talk to me, Harry Winston, tell me all about it. There may come a time when a lass needs a lawyer, but diamonds are a girl's best friend. There may come a time when a hard-boiled employer thinks you're awful nice, but get that ice or else no dice. He's your guy when stocks are high, but beware when they start to descend. It's then that those louses go back to their spouses. Diamonds are a girl's best friend. I've heard of affairs that are strictly platonic, but diamonds are a girl's best friend. And I think affairs that you must keep Masonic are better bets. If little pets get big baguettes, time rolls on and youth is gone.
straighten up when you bend. But stiff back or stiff knees, you stand straight as Tiffany's. Diamonds, diamonds. I don't mean rhinestone, but diamonds are a girl's best friend. Keep calm and bigarren kafea.